Joko Olimpikoen ostean, herrialde bakoitzak lortutako emaitzak balioan jartzeko garaia iristen da. Zaila da, hala ere, faktore objektibo batzuk finkatzea hori egiterakoan. Denborak, puntuazioak eta sailkapena hartzen dira kontuan emaitza bat ona izan den ala ez ondorioztatzerakoan. Hautagaitzen arteko alde nabarmenak baina, ez dira aintzat hartzen askotan. Estatu batuak, Txinak eta Rusiak domina ugari lortu izan dituzte beti. Dena den, duten biztanle kopuruari eta olimpiar jokoetan izandako atleta kopuruari erreparatuz gero, guztiz logikoa da. Estatu batuak esaterako 529 kirolari eraman zituen Londresko jokoetara 2012an, eta 104 domina eskuratu. Itzalpean geratzen diren beste herrialde batzuen portzentaia asko hobea da, Kubaren akasu. 110 kirolari soilik eraman da, 14 domina eraman zituen etxera. Kariben kokatutako Granada Irlak, Londresen bertan lortutako domina bakarra, zentzu horretan meritu handiko alitzateke. 80.000 biztanletara ere ez baita iristen herrialdea.